ere entzuleari zuzenduz esango nuke nahiko garbi dago Gipuzkoa aldatzen ari gara, jada, hiru urte terdi hauetan aldaketa handiak egin dira, etorkizunean gehiago egin nahiko genituzke, eta hortarako noski herritarren babesa behar dugu. Egia da Gipuzkoa inguruko herrialdeak baino egoera hobean dago, ez da gure meritua bakarrik, ez da pentsatu ere, baina guk ere zertxoait egingo genuen hortan, baina begiratu langabezia, begiratu salmentak, esportazioak, aberastasunaren banaketa, adierazle ekonomik, sozioekonomiko guztietan Gipuzkoa inguruko herrialdeak baino hobeto dago, eta hala ere, gehiago egiten jarraitu behar dugu inolako zalantzarik gabe. Eta gehiago egite horretan, egin behar duguna da, geure indarrak aprobetxatu, eta ez onartu inoren babesa beste norbaiti gobernuak entzeko. Neretzat, tamalgarri litzateke, EAJ-ak espalitu Gipuzkoan hauteskundeak irabaziko, PSE, PP edo Ciudadanosen bototaz baliatzea, EH Bilduri gobernua kentzeko. Tamalgarria litzateke eta oso epe motzeko itxukeria gainera. Oso ongi, eta honekin iritsi gara amaierara.